aste honetan ikusi dugu nola Espainiako estatuak errepresioaren azeleragailua sakatu duen, barruraino sakatu ere, PPren gobernua erabiltzen ari da, espetxe politika, guardia zibila eta botere judiziala Euskal Herrian bake eszenatoki batek sendotasuna hartzea eragozteko nola edo hala, Espainiak ez dauka eskaintza demokratikorik Euskal Herritarrontzako, eta noski jarraituko dugun arren dagozkigun eskubide guztiak erreklamatzen behin eta berriro, argi ikusten duguna da Euskal Herrian bakea eta demokrazia dugunok estatu honetatik kanpo eraiki beharko dugula, bake eta demokrazia egoera bat. Beraz, Euskal Herrian, Euskal Herritik egin behar dugu gure bidea. Horretarako, herritar guztion arteko indarrak biltzeko deia egiten dugu gaur hemendik, eta dei horrekin bat eginez uste dugu hitzordu oso garrantzitsua daukagula hurrengo larunbat honetan Donostian hainbat eragile politiko eta sozialek deitutako manifestazio horretan. Beraz, sortu kideok ere han izango gara.